Bai, hasi egingo gara, Gabriel Aresti Euskaltegiaren izenean, egunon prentsaurreko honetara hurbildu zareten lagun guztioi. Egunon eta ongi etorri bihotzez, gure deiari erantzunez, gaurko honetan Bilboko kafean zutira etorri zareten lagun guztioi. Eguraldia ikusita egia esan, egunon baino urtaro berrion edo uda hon esan beharko genuke agian, baina denaren ona bildu gaituen gaina, Bilboko Gabriel Aresti Euskaltegiak, udarako prestatu duen eskaintza zuei aurkeztea dugu. Jakina Euskal Herrian urtaroak bat abestearen egurren datozkigu eta negua udaberriari txanda eman bezain laster, uda arte joka hasten zaigu, udaberriak aurrera egina da. Urtaroen eteigabeko txandakatze horri esker, gure herria den bezain edarra da, noski, baina konturatu orduko, udaberrian murgiltzen gara eta udarako planak egiten hasi beharra dugu denak. Udak gauza asko egiteko aukera ematen digu egia esan, oporrak hartu, aisialdiaz gozatu, hizkuntzak ikasi, kirola egin eta beste. Gurean, Gabriel Aresti Euskaltegian, horiek eta gehiago egin daitezke eta horiek ez dira, ez zuzen ere, orain aurkeztu nahi dizkizuegun eskaintzak. Euskara bere osotasunean adutatu du lelotzat gure Euskaltegiak azken aspaldion, eta esaera horrek, bere laburrean gauza ugari ematen ditu aritzera. Batetik, Euskara bera ikasteaz gain, Bilbo herrian ere Euskaraz bizi daitezkela esan nahi du lelo horrek. Bestetik, Euskara ikasteko eta Euskaraz bizitzeko eskaintzek adin guztiei, heldu, gazte, zein umei, eragiten dietela adierazten. Hala da, Euskara bere osotasunean da Gabriel Aresti Euskaltegiaren leloetako bat. Baina arekin batera, gurea Euskaltegi bat baino gehiago dela esan nahi dugu maiz. Euskaltegi bat baino gehiago dela esan nahi dugu, hizkuntzaren ezagueratik harago, hau da, hizkuntza ikaste soiletik harago, beti ere euskararentzat eta euskaldurentzat erabilera esparru zabalagoak irabazten ahalegintzen garelako. Eta Euskaltegi bat baino gehiago, zenbat gara kultura elkartearen eta beronen zerbitzuen babespean euskara ikasle, lehenengo unetik beretik euskaldunon Bilbo alde honetan osatzen dugu komunitatearekin bat egiteko aukera daukatelako. Hain zuzen ere, Bilboaldeko euskaldunon herri hori trinkotze aldera, Gabriel Aresti Euskaltegiak bide eta aukera berriak jorratzen ditu urtean. Aurten ere, berrikuntzak sortu ditugu gure eskaintzan helduei, gaztei eta umei dagozkien berrikuntza hain zuzen. Eskaintza osoaren berri emateak luze joko lukeenez, aurtengo berritasunak azaltzera mugatuko da ekitaldi honen asmo nagusia. Eta nonbaitetik hasi beharra dagoenez, helduen zailetik abiatuko gara. Krisi garai honetan, langabetuek prezio bereziak izango dituztela esanez. Helduei dagozkiena, hiri barnetegiak hartuko ditugu aitutan lehenik. Tradizioz, barnetegi kontzeptua aipatzen dugularik, baserri eta mendi giroak datozkigu gogora. Hau da, nonbaiteko herrigunera jo eta bertako bizimodu eta hizkuntza ohiturak geureganatzen saiatzea zenbait astez. Historia humilari begiratu harin bat emanez, hau horrela izan den arren, joerak eta jarrerak aldatzen ari direla esan beharra dugu ordea. Izan ere, ikasle asko mendialderako joera agertzen baldin badu ere, egia da, beste asko hiriarekin lotzen duela euskararekiko duen lotura. Inorentzat arrotza izanagatik ere, Bilbok gaur egun euskaldun batek behar dituen zerbitzu guztiak asetzen ditu. Goizeko saioetatik ikasi eta arratsaldeko aisialdi kontuetaraino loa ere barne delarik. Ikastaldiaz gain, aisialdi eta kultura eskaintza oparoa dauka hiri barnetegia aukeratzen duen ikaslea. Hitzaldi didaktikoak, era guztietako kultura ekarpenak, kantaldiak, txangoak eta bar. Eta loa hirian bertan, noski, boluetan dagoen eta mota guztietako erosotasunak eskaintzen dituen Good Hostel delako aterpetxean. Argitu nahi dugu, hostel hau lantegi batuak erakundea kudeatzen duela eta gure euskaltegia oso harro dagoela erakunde honekin lankidetzan aritzeaz. Era horretan, gure ikaslei zerbitzu ona emateaz gain, denon babesa behar duten herritar batzuen alde egiten dugulako. Hala ere, bada mendi giroa nahiago duenik eta hiria eta mendia kombinatzea nahi duenik ere.
Azken hauek gogoan ditugula, Irimendi barnetegiak antolatu ditugu Bilbon eta Nafarroako Bakaiko herrian. Bi giro horietaz bertatik bertara goza dezaten. Hiri eta mendi barnetegiak horra bada, helduentzat sortu dugun bigarren berrikuntza. Euskara ikasten aritzen diren herritarrak guraso ere izaten dira. Eta uda partean, beren ikaste prozesua barnetegi batean azkartu nahi dutelarik, maiz aski oztopoak izaten dituzte, euren seme-alaba txikiak nok zaindu ez daukatela eta. Haiei begira, familientzako barnetegiak antolatu ditugu Bakaikuko etxean. Gurasoek euskara ikasten duten bitartean, umeak begirale adituen zaintzapean daude euskaraz olbeta. Eskolak amaituta, gurasoak eta umeek elkarrekin ematen dituzte gainerako orduak irakasle eta begiraleen begiradapean hizkuntza astura berriak lantzen dituztela. Familientzako barnetegiak horra ikasle guraso askok eskatu digun beste berrikuntza bat. Helduen esparru alde batera utzi eta gatozen jarraian gazteen arloa jorratzera. Beste esertan hasi aurretik, argitu dezagun baina ze agintarte darabilgun gogoan gazte diogunean. 16 eta 19 urte bitartekoak gaztetzat jotzen ditugu. 13 eta 16 bitartekoak nerabe edo gaztetxotzat, eta azkenik 6 eta 12 bitartekoak umetzat. Lehenbizikoentzat, berritasun gisa rock kantusa prestatu dugu aurten Bilbo Rock aretoa. Taldean jo, teknika hobetu eta euskal rockaz gehiago jakiteko kantusa dugu. Gure artean dagoen Rafa Rueda musikariaren eskutik, rock musikaren sorkuntza, abestien prozesua eta tresnen fusioa landuko dituzte gure gazte musikazaleek. Edo zelan ere, berrikuntzarik nada. Ikusita, hainbat campus eta udaleku eratu ditugu uda honetarako, umeek beren esialdia euskaraz eman dezaten. Beraz, euskara hutsezko campus eta udalekuak dira, biztan denez, eta guztietan bi ardatz nagusi aurkitzen ditugu, kirola eta kultura. Guztietan, orekan izango dira kirol jarduerak eta kultura adierazpideak beti ere giro euskaragarri batean. Zehazki egoizatearen kampusetan, goizeko lehen orduetan, aurrak, zein bere kiroletan arituko dira, eta eguerditik aurrera zenbait kultura jarduera burutuko dituzte. Eta kirol eta kultura jarduera guztietan, aurrengan gure herriak eta gure kulturak berezkoak dituzten baloreak txertatzen saiatuko gara. Alferreko individualismo eta lehiakortasunei iesi. Balore horien artean aita ditzagun besteak beste, talde lanaren garrantzia, lagunenganako begirunea, arauak onartzea edo elkartasuna. Gabriel Aresti euskaltegiko iritzian, kirola eta kultura batera galtzekoak dira. Ez dira inondik ere elementu kontrajarriak elkarren osagarriak baizik. Are gehiago, umei buruz are garela. Gehiago esango dugu, kultura zentzu zabal batean ulertuta bere baitan hartzen ditu kirolak, berauek herri baten argibide diren alderditik. Euskal kulturan begien biztakoa da hori. Gure kirol gehienek, herri kirolek zein bestelakoek sustrai kultural sakonak dituzte euskaldun munduan. Esan nahi dugu gainera, kirol eta kultura arloko campus eta udaleku hauek elkarlanean prestatu ditugula zenbait federazio eta erakundere. Egia esan, federazio eta erakunde horien partaidetza eta lankidetza izan ezean, ezinezkoa gertatuko zitzaigun alor horietako askotan aurrera egitea gu ez garelako adituak esparru honetan. Gauza horrela, iazko arrakasta ikusita, danok bat futbol taldearekin futbolean jokatzen eta jolasten ikasteko campus bat izango dugu dan. Bertsolaritzaren berpizkundean funtzioskoa gertatu den bertsozale elkartearen laguntzaz, bertso udaleku ireki bat izango dugu Bilbon estreinakoz, gaur gure aur kirolzale, kulturazaleek hitzen eta herrimen kirol nazionalean mugitzen has daitezen. Gure herriaren izena atzerriko errepideetan hain ederto zabaldu duen Euskadi Irazkundeak edo Fundazioak gurekin elkarlanean txirrindularitza kanpusa antolatu du. Umeek Bilboko bidegorrietan barrena, bide hezkuntza era praktiko batean ikasteko. Bizkaiko pilota federalkuntzari esker, txikiak eskuz palaz eta zestaz ibiliko dira Esperantzak kaleko pilotalekuan. Herri kirolek ere beren presentzia
handia izango dute, izan ere, ume guztiek egun batez gure lanbide zaharretatik eratorri ziren kirolak ezagutzeko parada izango dute. Mendian ere ibiliko dira gure umeak Bizkaiko Mendizale Federakuntzaren eskutik, inoiz ibilaldiak egiten eta inoiz orientazioa lantzen. Bilboko itsasabarrean arraunean ikusiko ditugu neska mutikoak, Bizkaiko Arraunen Federakuntzaren eta Deustuko Arraun taldearen begiraleen eskutik. Saskibaloian eta igeriketan ere jardungo dute. Eta gure lokaletan, antzerkian, argazkigintzan, bideogintzan eta beste arlo askotan ibiliko dira. Mungiako Eliote Akademiak umeei ingelesa euskaratik eurak irakasteko saio ezin interesgarriagoa egingo du. Esan behar dugu gainera hemen halako kointzidentzia bat gertatu dela. Izan ere, gure euskaltegiak Gabriel Arestitu izena eta Mungiako Ingeles Akademia honek Eliot poetaren izena hartuta. Eta arazer diren gauzak, jakin dugu, historikoki Gabriel Arestik T.S. Elioten poema batzuk itzuli zituela, eta gaur egun, berriro ere, gure euskaltegia eta akademia batu egin dira bizitzaren kasualitateak izaten dira horiek. Baina aurrera goaz, esateko Isabel. Bai, baina ez garela luzatuko, informazio guztia banatu dizuegu, liburuzkatxo batzuetan, eta hor izango duzuena. Hori bai, amaitu aurretik gure eskerrak agertu nahi dizkiogu Bilboko udalari bere kirol instalazio batzuk erabiltzeko eman dituen arrastasunen. Eta eskerrak eman nahi dizkizuegu, halaber, gure artean ditugu kirol federakuntza eta kultura erakundei, hasieratik proiektu honetan sinesteagatik, eta Gabriel Aresti euskaltegiarekin elkarlanean, jarduteko prest egoteagatik. Egia esan, eurek ere federazio eta erakunde hauek bakoitzak bere esparrutik lan handia egiten dute euskara zabaltzen eta normalizatzen, eta ziur gaude, udametarako antolatu dugun elkarlan hauek, elkarrekin egingo dugun bide luze baten hasiera baino ez direte izango. Eta amaitzeko, aurrera etortzeko eta elkarri eskuak kirolarien antzera tinkatzeko eskatu nahi dizuegu, kazetariek gure elkarlana erakutsiko duen argazkia egin dezaten. Beraz, etortzen beste aurrera gero kazetariek galderak egiteko aukera eskutu duzue, itzulpenik behar baduzu itzulpena egingo dugu, eta guri zein gonbidatuei, elkarlanan ibili diren taldeei galderak egiteko aukera ere izango duzue. Beraz, etorri.